Eta ikasmaterialgintzak bi helburu ezberdinei erantzuten die. Alde batetik berrikuntza pedagogiko, metodologiko hori gelaraino iritsi dadin egiten dugun lanketa bat, eta zuk aipatu duzun bezala ez da bakarrik ikasmaterialak ekoitzi eta eskaini, baizik eta haratago goaz. Eta hori formazioarekin akonpainatzen dugu. Irakasleen bidelagun izaten gara berrikuntza pedagogiko metodologiko horren gelaratzean. Guk ikasmaterialgintzatik jasotzen ditugun funts horiek berriro ere ikerketan inbertitzen ditugu. Eta nik uste dut hor dagoela gure gako garrantzitsu bat. Etengabe metodologia berriak, pedagogia berritzaileak ezagutzen, ikertzen, aritzen gara, hori ere gero gure ikasmaterialetara eraman, ikasmaterialetan txertatu eta formazioaren bitartez berriro ere gelara joateko, ez. Gaur egun konturatu gara eta hori etekin atera behar diogu, ikastola bakoitzean ere badagoela jakituria, ezagutza handi bat, bai? Eta hori partekatu egin behar degula. Eta ezinbestean sarea erabili behar genuela horretarako.